Termibuseko proiektuarekin alde batetik maigaineratzea orain arte gure udaltaldetik salatu duguna, improvisazio eta txapuza handia ikusten ari garela gai honekin, egun batek alkateak esaten du proiektua maigainean geratu eta hurrengo udal gobernuaren esku edo hurrengo udal gobernuaren ardura izango dela, eta hurrengo egunean inungo azalpenik jaso gabe kontratazio maila dator proiektua eta lizitaziora aterako da datozen egunotan, ez? Esan bezala, inor informatu gabe, guk ez dugu inongo azalpenik jaso, eta EAJak beti bere burua kudeatzaile onaren izenarekin jasten duenean, ikusi dezakegu adibide hauetan kudeaketa txarra ez oso txarra izaten ari dela. Esan bezala, proiektua aurrera ateratzeko lehia eztabaida prozedura baliatu dute, eta datozen egunotan lehia eztabaida honen ostean pliego bat maigaineratuko dute, ez? Alde batetik lehia eztabaidaren prozedura hau, esan behar duguna da, ezoiko prozedura badela, eta inoiz ez dela berme gehien dituen prozedura bezala izendatuko. Badaude prozedura batzuk, lizitazio publikoak bezala, berme juridiko eta gardentasunaren ikuspegitik ere berme gehiago ematen dituenak. Prozedura hau, baliatu den prozedura, ez da prozedurarik ez gardenena, ez da berme gehien eskaintzen dituena. Prozedura hau baliatu dute edo erabili dute, dirudienez, udaletxearentzat oso zaila zelako lizitazio publiko baten bitartez obra hau aurrera ateratzea. Baina, benetan, deigarria iruditzen zaiguna da, bai Donostin eta bai Gasteizen posiblea izan dena, Bilbon posible ez izatea, ez? Batez ere, proiektuak oso antzekoak direlako, 3 autobus geltoki baten eraikuntzan oinarritzen direlako. Bestalde batetik, argi eta garbi esan behar duguna da, proiektu hau ez aigula bilbotarroi doainik aterako, udaletxeak 9,3 milioi euro balio duten lurzoru bat oparitzea erabaki du, hain zuzen ere autobus geltoki hau eraikitzea arduratuko den eraikuntza enpresa horiei 9,3 milioi euroko opari edo gozokia emango dio, hain zuzen ere hiriaren erdigunean. Eta epe labur batean ikusi galko dugun bezala, ia segurazki merkatalgune handi bat eraikitzeko. Beraz, gezurra da, Termibus geltoki honen eraikuntza bilbotarroi doainik ateratzen zaigula. Gure udal taldeak konparaketa bat egin du Bilbo, Donosti eta Gasteiz 3 autobus geltokien proiektuen artean eta ondorio argi batera heldu gara. Bilboko proiektua da hiritargoari kalte gehien egiten dion proiektua edo interes orokorrari kalte gehien egiten dion proiektua. Adibidez, Gasteizko kasuan, 21.000 metro kuadroko autobus geltoki bat eraikiko da, udaletxeak eraikiko du eta gestio zuzena izango du. Donostiko kasuan, oso antzekoa izango den autobus geltoki bat da eraikiko dena, lurperatuta, 3 solairu lurrazpitik, parkin bat izango du baita ere Bilbokoaren kasuan bezala, Bilbokoa baino handiagoa izango dena gainera. Konzesio bidez gestionatuko dute Donostiko autobus geltokia, baina finanziazioa, udaletxea, diputazioa eta konzesionarioaren artean egingo da, ez? Agerian geratzen dena, Donostiko kasuan da, posible dela, mota honetako proiektu bat aurrera ateratzea, enpresari inungo lurzoru edo espazio publiko oparitu gabe. Donostiko kasuan, eta ordainketa 3 artean egin eta gero, konzesioa bukatzen denean, autobus geltokiaren osotasuna, bai autobus geltokia eta parkina udaletxearen esku geratuko dira. Bilboren kasuan, lurzoru hori saldu eta betirako Bilboko udaletxeak galdu egingo du. Eta deigarria iruditzen zaigu, bere momentuan Bilboko udaletxeak maigaineratzen zuen argudioa, aitzakia bat dela pentsatzen dugu,
Gogoratuko duzuen bezala, bere momentuan, enpresa hauek finanziazioa eskuratzeko zituzten zailtasunak, gaineratzen zituen udaletxeak, hain zuzen ere, 9,3 milioi euro balio zituen lurzoru horren oparia justifikatzeko, ez? Donostik nola konpontu dute arazo hau, oso errez, udaletxea abalista moduan, berme moduan ageri da, obran bertan, eta horrela enpresa konzesionaria honek eskuratu ditu behar zituen kreditoak, ez? Orduan, honek ere, gaineratzen duena da, kreditoen zailtasun horiek aitzakia bat zirela. Eta beraz, gaineratzea, Bilbon eraikiko den Termibus proiektua ez dela herritargoarentzat hoberena, baizik eta hoberena dela eraikuntza enpresa handi hauentzako. Hau da, PNV-ren lagunak diren eraikuntza enpresa handi hauentzako. Herritarrak jabetza bat galduko dugu, izugarrizko dirutza balio duen jabetza bat galduko dugu, eta gainera, espazio publikoa, murriztua ikusiko dugu. Beraz, eta beste proiektu batzuekin alderatuta, kaltegarriena Bilborako diseinatu den eraikuntza edo autobus eraikuntza proiektua.